Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak eta nostiara, ongi etorriak Antigo auzora, Antigoko pelota txapleketaren 78. edizioa. Gaur txapleketako torneoko laugarren eguna, badakizue Antzulan ekin zitzaiola torneoari, txapleketari, orduan Joseba Lezeta kazeteriari omenaldia eginez, gaur Joseba hemen da, eta esan dugu, sekulako ilusio egin ziola Antzulakoak, nola ez. Bueno, gaur laugarren eguna nioen, bi partidu, zein baino zein erakargarriagoak. Promesa mailakoan, Uriarte Galartza, lehengo gunean galtzaile izan ziren, bere lehenengo partiduan Antzulan, 11 galdu zuten, gaur ezinbesteko dute irabazteak finaleritan egoteko. Baina irabazteak soilik ez du esanak finaleritan egongo direnik. Itxaron egin behar, hori irabazten baldin badute. Eta Beitietako Ibururentzat txapleketako lehenengo partidua. Bigarren partiduari dagokionez aldaketa bat dago. Murua zen etortzekoa eta muruaren ezina Xabi Apaolaza Albisturko pelotariak, Hernaniko klubeko pelotariak beteko du. Gerriko Gorriz, Lizeaga eta Balerdi, Gerriko Urdinez, Apaolaza eta Elortz. Oraindik pelota zale asko dira, atzoko egunak utzitako Augusto onarekin benetan handia izan baitzen, bereziki bigarren partidua, eta bigarren partidu horren inguruan zozketa bat egingo dugu. Oraindik ez daudenentzat, gero ere gogoratuko dugu, baina orain zaudetenentzat zozketa hau da. Gaur ere Antigoko torneo ontara etortzeko sarrera guztiak salduta daude. Datorren astean, ja ligilako azkenengo partiduak izango dira, eta datorren asteko egun baterako bi sarrera izango dira. Ez daukazue hemen txandan egon beharrik, ez daukazue sarrerarik egongo den ez zen apur hori pasatu beharrik, eta zozketarako, hauxe da, atzo badakizue, Zestauk eta Bernaolak irabazik intzutela, Iker Ekeguren eta Sotilen kontra 22-20, eta ikusteko izan zen Mañariko Bernaolak ze pelotakada jo zituen boleaz, ez bakarrik defendituz, emanaz gainera, erasora pasaz. Esan behar diguzuna da, atzo Bernaolak zenbat pelota jo zituen boleaz. Norbaitek asmatzen baldin badu, eta bat baino gehiago baldin bada asmatzailea, bere egin artean erabakiko dugu zozketa bidez. Inork ez badu asmatzen, atzoko bolea kopuru hortatik ukeien hurbiltzen denari emango bizkiegu bizarera. Egin behartzuna beraza, mezua bidali, nundik ari zeraten partida ikusten esan, eta zenbat pelotakada boleaz jo zituen Bernaolak. Gero, Lizeaga eta Balerdi, Apaolaza eta Elortzen kontra, eta Euskal Herrian bada, esaera bat niri asko gustatzen zaidana, katuaren umea, katakumea ditzen dena, edo espala berekoare tarteka esaten dena, eta hau diot besteak beste, gaur hemen ditugun 3 pelotari, 3 atzelariak, beren aitak profesionalak izan zirelako. Adibidez, Endika Galartza, lehenengo partidan daukaguna. Bere aita, Enrique Galartza bolgarrena. Gero, Balerdi daukagu. Lizarraldekoa, nahiz hau aieki jaietakoa izan, baina aita okerzpaldeman dago Lizarrakoa zen, Alfredo. Kuban munduko txapeltun izandakoa, Bartzelonako Joko Olimpikoetan 82an egona, eta gero profesional izandakoa. Eta Elortz Zaratamakoa, hemen bigarren partidan arituko zaigun atzelaria, honen aita ere profesional izan zen. Horregatik nioen, katueren umea, katakomea, esaldia gaurko egunari ondo datorkiola, profesional izandako 3 atzelariren semeak ditugulako, lehenengo partidan Galartza, bigarrenean Balerdi eta Elortz. Gaur gure kontaketa lanetarako Angel Salaberria Goizuetarra daukagu, pelotaz asko dakiena, bere semea Iker profesionala dena gaur egun hemen Antigon askotan ibilitakoa, Goizuetako pelota askola beste batzuekin batera urte askotan emandakoa, Angel Salaberria gurtzera noa, eta bereara gaude, gure betiko tokitik. Baina esan dako, zozketarako mezua, atzoko partiduan Bernaolak zema pelota jo zituen boleaz, asmatzaileen artean, datorren asterako bizarrera. Inork ez badu asmatzen, kopuru hortatik gertuen dagokinari bizarrera. Eskerrik asko, orantxe arte. Antiguo pelota lekura,
Eta gaur ere, bi partidu eder izango ditugu. Lehenengo partidua promesak, gizonezkoen promesa lehen partidua, eta bigarrena elite mailakoa. Bueno, eta hemen dauzkegu ja tres. Bueno, bakoia gure tokian, Ángel Salaberria, Arratsaldeon. Arratsaldeon, Iñaki. Bero egiten duela, hori lehenengo kontua. Hemen, geldirik egon da bero eta lanean ari irenentzat pelota egiten beroago. Gu ezeita izerretan gaude eta pentsatu, orai bat duten nola ongo dira. Bueno, gaur laugarren eguna, ondo zagutzen dituzun pelotariak, Adrian Uriarte Endika Galartza, Adrian Uriarte Barakaldokoa, Endika Galartza Lekunberrikoa, atzelariak Bingen Beitia Zianurikoa, eta Artea Goiburu Segurakoa. Bi atzelariak Segurako mutilpuskak. Batak Galartzak ia 2 metro, 1,88 m, besteak Goiburuk 1,84 m. Planta era kateriek, pilotari izateko bizat. Pilotari. Bueno, Ángel, ze espero zu partidotatik? Bueno, nik horiek askotan Galartza izautzen dut, Goiburu ere bai, ni usta egite, ustut, eukeraz manago, Galartzak eta limitzeko partidu galdu dintzuten, eukeraz manago. Zaretak egik daukat, eta hori ari den bitartean kosta egiten zait zure antzutea. Baina, a ber, epaileak egun guztiagoetan ditugunak, Mikel Arroyo eta Mikel Txoperena, eta gaur ere, atzo bezalaxe, sarera guztiak denak salduta. Eta ez dakit ziren jendea mezua bidaltzen, oraindik ez. Gero, gogoratuko izuko berriro, Artea Goiburu orkestu dute. Aber, Leon Castilloak txapak ze ematen duen, zein dagokio sakea. Mikel Arroyo txapa irera. Gorri. Aber, Ángel, zezaten zenidan, zaretarekin ezizun ondo zuten da. Pilotari niko Bizkaitarra gizu asko kontrolatzen, Naparra Galartza eta Goiburu, Lazkaoko kluben dago. Lazkaoko kluben dago eta hori bizko izaten du. Bizkaitarra gazut ikusi ditut, horretzen zen, YouTubeen o telebistan baino, gola zuzenen duzenen, Aber, bazen baten duten, jendea zei dago, esan dugu lehenko egunean Uriarte eta Galartza gatzaile izan genituela Antzuela jokatuko partiduan, Ibarra eta Kansekoaren kontra jokatu zuten, eta galdu 22-11, gaur konpromiso handia dute, Ángel. Herri horrez irabazi behar da irabaztea ez da nahikoa gainera, Tanteo Txarorekin gertatu dira. Galdu zuten eta elendu bakarra ez, Tanteo eta zaila gehiz gabi gauzi, eta beste partidu zaila emakute, a ber ze gertatzen den, ze pasatzen den. Bueno, sakea gorri, Adrian Uriarte Barakaldeko ari dagokio estreñoko sake ateratzea, gure kronometroa martxan jartzeragoaz, eta betiko, partiduak normalean 40 minutu inguru hortan izaten dira, nahiz atzokoa, lehen aipatu dugun Zestao Bernalak iguren zotil, ura 40 minutu gabe joan. Tanta jokoan da, Uriarteen pelotak adatzera, Goiburu segurarra, erreboto ondorik ezkerrez dikain. Galartzak ezkerrez, gora. Gaudutako lehenengo pelota handika. Ez du nongi esartu du, kultura gizkiguna da. Normala gora hoietea. Lehen hemen berotzen ari ziren erikusi, pelota bat baino gehiago ere, beti goiko losaren bila joan da, eta gora errez joan zaila. Hemen zaila, zitzen bat goiko losarra notzen, arriz gora hoieteko. Zakea Sotamanoz erantzun du, Uriarte. Gain Sotamanoz bera. Eguru, ezkerrez. Galartza zeitik, Totore. Ezkerrez Eguru. Bolea Uriarte. Ezkerrez Beitia. Zabalera moztu Uriartek. Beitiak atzeratu. Uriartek bolea Zabalera. Jaso Beitiak. Uriartek atzeratu. Eskuinez airez. Ezin. Goiburuk eraman Uriarteren merito, Ángel. Markagailua emana. Uriarte oso denbora egin esartu txeko, gero Zabala ongi ditu, eta gero zatzela Zabala, eta nola gimen Zabala botezko egeixo egitzen la pilota, eta jarriz gortu da. Sake Uriartek, Zabala atera du indiritzi guztiarekin. Eta ez jaso, Goiburuk. Buruti izan bargalitu. Bat eta bi. Bi eta bat barkatu. Sake egindako lehenengo tantoa. Uriarte sakera. Bueno, eta noski, deskuido baten Uriartek eta Galartzak irabazten baldin maude, eta kontrariak ezpai duzte 11 tanto egiten, final ertan, modela.
Zabalean jarri da pelota Beitiak, Uriartek ezin izan du jaso, Beitiak egindako tantoa eta partiduko bigarren berdinketa. Uste bino geixio titulun Zabalea eta ezin eraman. Ez da eskun ongi sartu. Pilota berri da eta geixio biliko dagoan. Gero zetxiko da baino. Sake atera Beitiak, boleaz Uriartek, Beitiak atzeratu, Galartzak arrebot ondetik ezkerra, falta, kanbara joan da. Zalantzak izan ditut, baina Galartzak adotako pelota eta markagailuan urdinak tanto batez aurretik gira. Txonbean seitu maltxatu eskua, garbi ikusi du, horretzak handudik. Sakea Beitiaren zat, hor da Beitia. Sake atera, Galartzak, zeitik ezkerrez. Zabalera kantxo Beitiak, eta tanto, ondo Beitia. Oso gantxo una, velozia da. Lauta bi. Eta bizkar dijoa lau, Angel. 3 minutu partida zirela eta jazei tanto. Bai, oie ez diatorri, zera, partidu luzatzea, bakite, bero ingun da, eta gero, pilotak jetxiko diela, eta oan mitza eta xira mitza, rematatu, bak dute. Bingen Beitia, zean horiko aurrelaria. Sake atera, Galartza zeitik ederki erantzun. Ezkerrez gaiburu, boleaz, utx Uriartek. Uriartek galdu duen lehenengo pelota, eta ia aldetxoa, hasi orduko bost eta bia. Bai. Lautik gani dut eta gutu xaman, eta bera jontzi. Eskuzko partidudan artekaririk ez dagoela, konponbidea lortzen duten bitartean, baina hemen bat badaukago, artekari lanak egiten ari dena, gustora ibiltzen dena, Boni. Gorri alde bezala urdin alde errez kantatzen duena, papeletarik ez du eskaintzen, baina gustatzen zaio oiure botatzea. Ez da joan animatzen. Ezkerrez gaiburu. Galartza. Dotore, bikain. Erreboteko zulo ondora, gaiburu ezkerrez eraman. Eskuin ez Uriartek. Sotamanoz, juistu eraman gaiburuk. Azera Uriartek. Ezker gaiburu zeitik. Ezkerrez eta badakit seguraldetik pelotazaleak ikusten izango ditugula eta seguru Pako Laguna hor daukagula lehenko gunean esaten zian. Zer muz goiburu eta handikoko pelota partidu guztiak ikusten dituena eta ogorbero bat Pako Lagunari. Galartzak goiko... Eta ge, Saka Beitia boleaz, erantzuna barroan Uriartek txapagainen ederki mozu Beitiak, ezkerrez Uriarte, ezkerrez goiburu, Galartzak bostetik, ezkerrez goiburu Zabalera, Galartza bostaritik, ezkerrez goiburu, planta bikaina biatzelariak, Angel, ara. Galartzak ezkerrez galutakoa, zazpita, bai. Planta zanekoa izate baino. Herria ez behar bezala sartatu dituzit, eta bizko gutire bai. Pilotatik. Zazpita bi, ja. Leheno amaiken galdu gaurrenoko partidua, eta bane, oso zaila aizitea hartzen. Bueno, lehen esan dut, zazketa badokagula, atzo partidu bikein bat ikusi genuen, ederra benetan, Zestauk eta Bernalak irabazitakoa ekikuren ez da, Sotilen kontra 22 eta 20, eta partidan zehar askotak aumentatu genuen. Hori da bolea jo duen, eta beste bat, eta tanto baten 5 bolea ere jarrea jo zituen. Datorren asteko partidu baterako, eta hemen txandarik egin beharrik ez daukazu, sarera erosteko, 2 sarera emango dizkiegu, atzo Bernaolak zenbat bolea jo zituen asmatzen duen hori. Asmatzaile bat baino gehiago baldin bada, bere inertien erabakiko dugu. Eta inork ez badu asmatzen, kopuru urtatik gertuen dagoena. Ez dakit atzoko partida ikusi zen unak, Bai, telebizten. Ederra izan zen, Ederra partidua, bikaina. Bernaola, ez uste gehiago jogatzi plakan. Defensan, bolea, txoko hon, eraman Zabalen bai, gero bukaturia bai. Bai, Beitiaren tantoa bikaina. Bai, oso gara gantxo. Bueno, nioena, bialgi behar zuen mezu bat, esan da zaberratzo Bernaolak zema pelotak adajo zituen boleaz, eta nondik bidaltzen duzuen mezua. Horixe. Saka Beitiak, Galartzak, oso, Oiguruk, bostetik atzera, erreboteko zulo ondotik, Galartzak ezkarrez eraman.
Beitia. Galartzak ezkerrez. Baiguru. Ezkerka da bekaina. Sotamanoz Galartzak. Beitiak atzeratu. Boleaz Galartzak, ezin. Bera. Galdutako beste bat. Bai. Azkarri partidu. Angel, aldea hundia, ja, Bi eta bat irabazten egon dira gorriak, eta begira. Zortzi tanto jarrian, behiratzi eta gir. Bai, maiten doa ja partidua ez egit, hautsi eta dago, baina ez egit. Oso zaila ikusten dut, buelta matea. Hake atera du. Beitiak. Galartzak erantzun. Txokora Beitiak eta tanto, beste. Beitiak egindako 5. tantoan. Bai, Beitia oso pilotari polita da, ikusteko, tanto bukatzen artista da, eta ikusten nahi gantza zabalea, bantxoko luze, eta Uriarte izinean da. Hake atera du Beitiak. Galartzak zeitik. Arrimatu dako pelota. Baiguruk azkarrez ondo. Ezkerrez Galartzak atzeratu. Eskuinez askoa sortzeko justuko toki ez zeukan Baiguruk eta ondo eraman du. Uriartek atzera arrebotera. Baiguruk azkarraz ezin. Ez zuen asko falta baina ezin. Uriartek atzean jarritakoa. Eta bukatu da Angel. Urdinen bolada beheratzi tautxeko partida. A ber, ben sak egin, a ber. Asmatzen duten, eta sak errematen, a ber. Uriartek asmatzen du. Inbaraka. Aukera baitza sartu. 3 eta 10. Hake Uriartek. Ezkerrez Beitiak airez erantzun. Uriarteren pelotaka da. Baiguru. Zeitik ezkerrez. Galartzak bostetik. Ezkerrez zabalera moztu Beitiak ederki. Uriartek jaso. Beitia txokoan. Uriartek atzeratu. Baiguru korrika hemen zabalera. Oskuine segura harrak eraman. Galartzaren pelotaka da. Errebotera doa. Tanto. Ondo Galartza. Oso ondo. Pelota agarra luzea eta ezkerra eta arrimatu da. Zer iruditzen pelotak, Angel? Polita dira, ni usaritzen pelotak. Hombre, tarteka derreboten esertu gara, biti lautik aurrea, ogostik aurrea, ez da grazik. Jotzen du nahi, hor mina indardo. Galartzak atzeratu ezkerrez Baiguruk eraman. Ni pilotea oke bitzu. Galartzak biekain atzeratu berriro ezkerrez neko behartu eta eraman du Beitiak. Aukera Uriarteren zat atzeratzeko, airez Baiguruk eraman. Galartzak orain aukera puzkatzeko pelota dauka eta eman dio zuzenen errebotera zijoan. Polita hori izango zen, zuzenean boterik egin gabe errebotera joatea, baina boleaz eraman du Baiguruk. Osonge, Baiguruk, Galartzaren beste pelotaka da bat, bere errebotera doa. Eta bere Baiguruk eraman. Uriarte mozu, Beitiak zabalera, Galartzak eskatu. Indika. Boleaz Beitia. Atzeratu Uriartek errebotera hau ere. Eta ezin Baiguruk eraman, Uriarteren meritua. Horai da mina egiten, banatzea jota eta nahiz endika eta nahiz. 5 eta 10, biak arira, hor alutela. Bai, Beitiekin ez dute sartu nahi eta atzen nahi dute karratu jokua. Eta baina eta esmatzen nahi, azkeneko 2 minutan behitan. Alde handiarekin zeuden galtzen. Alde handiarekin daude oraindik ere, baina ja 5 tantara karri dute. Sake erdiak dira, boleaz erantzun Beitiak. Uriarte. Pilota berekin nahi guztuta egiala, ez aldatu bai. Atzera Uriartek. Ezkerra zairez Baiguruk barruan da. Galartzak eztia botoen egin jaso du. Beitiak. Zotamainoz txapagainan utzi Uriartek, berdin botere txapagainan utziz Beitia orain txokoan, Galartza datorratzetik, ondo indika. Zotamainoz Baiguruk utz. Ematea egun data. Baigururi apuntatzen diogun utz egitea. Bai, jontzen balitze eramatera, baina nahi zu txikitu eta eskun beharrezela sartu eta bera jontzio. Baigururi. Bueno. 6. Hau dira estadistikak, Angel. Batek dio, Bernabalak 52 pelotaka da jozituela, boleaz. Beste batek, atzo Bernabalak eskuin boleaz jotako pelotakadak 55. Beste batek 58. Beste batek, atzo Bernabalak 53 eskuin boleaz. Bueno, derriti algago. Ondo dago, baina falta zaizuena esatea da, nundik bidaltzen ari zeraten mezua. Alare zortzetan berdin jartzen duzue parte,
Susmatzeo behin, ez egazu. Bai. Ni berriketan harintzi bitartean, Bai. nintzako tanta izan da. Hoi da, galartzak, endika galartzak faiatu. Bera nintzen. Nik agadotako bosgarrena. Bai, buruk ez gara zein eta orain galartzak agadotako. Bai, asko bai da maten, galartza. Joku bere kargatzen atzen eta aborrakatzen partidu. Badakite aurren behiteakin gauza handik zenutela egin eta horretik gehiak kargatzen atzea. Sake hori arteren zat. Adrian, galakadoko aurrelaria. Golea zerantzun du behitiak. Galartza. Behitiak Gora. atzeratu baina ezkarra eman gora. Gora antza, garbi Dine gaine. behitiak galdu duen, bigarren pelota. Eta zortzi eta amaika. Bai, Bueno. idea. Bai, Zen idea. txentzu partidu hautsi ongo zela, baina ez. Galartza eta jokasi atzea eta horrein asmatzen. Kosta egiten zaien lehen pelotari atzeen hartzean zer baino gaur ez, gaur errezari da ja bigarren atxeena baute. Bai, claro, mentakak egin dira eta baina ikusten da, heldu zitela gorriak eta urdinak eskatute etxanaldia. Bizko ritmoa mozteko. Badik ezu bihar atanan frontean izango zela eta eklisaren orduan han izango zela, baina goizutu aldean ere komentatuko dut jendeak eklisaren az, Bai, jende ikusi nahi du, ez da egin hondi ikusi gutzen, batzu goiko artikutzako arrobira jongo dira, beste ez da egin, eta gero... Zugango bazarrak mendiak ondo zagotza dituzu, udalak sasio honetan eguzkian nondik sartzen den eta kontrolatuko duzu. Bai, udaletxe jarri du, kotxekinta, motokinta, mendin kontu zibitzeko, zutekin. Arrisko dola eta... Arriskoa da. Baina, hori toki guztira diote gainera, hainbeste ibileko da bihar mendietan, Hor Naparro mitzate jarri zuten ja, kotxeketa horre argeda senta inguruitan, berinen eta hoitan ja gara ziutela ja kotxeketa motoketa... Handa irango ostatuak eta etxe partikularrak eta danak mena da beteta. Dena beteta. Lerin aldean da. Denak, 2.000 ustuz, eta denak salduk. Bai, ara. Beretxita nahi. Beitziak pelota. Bai. Eben donostiko lago batzuk ziren lerina joatekoak eta zentzian, ezin izatutela inguruan tokiri bilatu eta asko egin era peraltara jozu. Ez nik ere telebistan hori ratu dutzen duen, ja 2.000 lerinen, 2.000 personantzen da dena saldu zela. Bueno, Sarre Sake Uriartek bitantora etorri era. Bai, Latinoamerica. Uriarte. Ez da gauza garbi, Zota manau gaiguru, justu iraman. Uriartek atzeratu. Beitia Zabalera. Txokoak jarri Uriartek, Zabalera guruzatu. Jaso! Uriartek Zabalera nutzi. Oso ondo gaiguru. Uriarte larri zen, pizko galitu delako, gaina asko falta, iristeko pilota hortara. Oso tanta polita. Hauz arte, valiente. Bai. Goiburu pelota hortan. Zabalera joan pelotaren bila, ikusi Uriarte ezinen zeukala lurrean. Bertan utzi. Tanta polita. Bai. Eta saskira da pelota plazera. Bai, igual biota bat usi batek dute. Nola idea, handika galartza eta Uriarte atzera kargatzen joku horretik handik dute ikusten dut. Beitiak aukera gaur izateko, tanto bukatzeko. Izarritan brai ikusten dituko pelotariak. 16 minutu partida zela eta ja 21 tanto jokatu irene. Saka Beitiak, galartza zeitik. Beitiak gantzu Zabalera. Uriarte jaso. Ezkerrez Beitiak. Galartza zerak akorrika. Balekoa du. Txokoan alamodu zutzi du Uriarteko orain. Txokora berriro. Oso ondo Beitia. Oso ondo Beitia, bai. Ikusi do Galartza Zabala edikola eta beste lurrentzen da oso ondo. Artista. Bueno, arnaza berriro urdinen zatu, nahi dut bederatzi. Horrintzat arrizgoa do Beitiakin aurren. Horretik gehiago joku alden gehinatan kargatzea atzea. Goi bururi. Beitia sartzen balena da, hor jartzen da dominatzen. Hauek urdinak datorren aste artean jokatzen dute berriro hemen. Gaur dute txapelketako lehenengo partida eta aste artean bigarna. Eta gorrientzat, Uriarte Galartzarentzat, txapelketako bigarna lehen egunean Antzolan ekin zioten, Beitiak beste tanto bat egin duenean, eta horreinik eta arnaz gehiago. Beitiak eta Goiburu idazten mote, ja segitzen daten, ez? Bai, irabazten baldin mote, bai. Beste ja bi gadoki, ja. Bai, gero urrengo partiduan, Antzolan garai izan ziren Ibarra eta Kasekoaren kontra, gure irabazten duenak lehenengo partida izango du eta galtzen duena bigarra. Bibikotek izango ira final erdietan, baina batak... Aurrena o bien, nahi akurtzen. Hori eman dagoetan.
Galartzak ezkerrez kanpora. Bai, Endikak alduten seigarren pelota. Amabost eta bederatzi. Bizko hilik da. Berriz adiozte, urdinak. Mezu gehiago, batek 50. Txampi Zakurrek 46, 56 bolia atzo Bernaolak. Da, begira, lehenengoa. Baraina indik 52, beste batek 54, beste batek 55. Ondo aizerate. Atzo Bernaolak bolea zema pelota jozituen. Asmatzaileari bi sarera datorren asterako. Eta asmatzaile bat baino gehiago baldima da, berain artean eraukiko dugu. Oso ondo behitia. Eso tanto bat. Bai. Beste aukera dute atzoko partidu osoa ikusi eta puntatu goleak eta... Bai, baino... Orduan galko zibarko luketa ikusi gabe. Beitia oso ondo, Lautikan diferentzia markatzen dena beitia da. Bingen beitia ordoa. Egan horitarra, 20 urteko pelotaria. Ezkarrez Baiburu. Uriartek atzeratu. Baiburu segurrazak ezkerrez. Galartzak, ezkerrez jaso, Zabalda. Beitiak, ondo jetzi. Ezkerrez Uriarte. Beitia Zabalera, bada Uriarte pelota bila. Indartxu errebotera dator. Ezkerrez, ondo Baiburu. Galartzak ere ezkerrez. Eskuinez, Baiburu. Boleaz, ikaina Uriartek. Jaso txokora Beitiak. Uriartek azeratu. Ezkerrez airez. Ezin. Merito Uriarterena. Uida, pilota pasatu baio do, Baiburu eta ezkerra bortu baio eta ez da haietu enitsi frontizera. 10 eta 16. Bueno, kondigan diferentzia buska baino. Atze kargatzen maute dioko aukerakin, gorriak. Gorriak darrigorrez irabazi behar. Oida. Ziren erdietareko eta irabaztea agian azkiez, lehenko guinan 11 galdu zutelako. Galartzaren tanto batzen erreboteko zurolduan jarritakoa, ezin izan duko Iburuk eraman. Indikari apuntatzen dioguna, 11 eta 16. Lehenko gunean adina tanto egin dituzte. Sakea, bai, Angel. Ba ez, gorrik atzendakatela partidu eta horretik egia kargatzen goi bururi. Beitegin ez dute ezberdiak jakin nahi. Galartzak aukerako pelota. Zugozatu, Zabalera Beitiak, Zabalera Kantxoz, Uriartek eta tanto. Ondo Uriarte. Bai, oso ongi. 12 eta 16. Bai, barriz, pilotak ez egiten duen, pilota batetik bestera. Naurketak orentzi 20 minutu. Zukoduakoak 28 tanto. Sake Adrian Uriarte. Arakaloko aurrelaria Sake Zabalera, Baiburu jaso. Sotamanoz Uriarte. Baiburu bosterritik. Galartza. Zakada bikaina. Dizir handiarekin ezkerra Baiburu. Galartza. Eskuinez Beitia. Galartza bostetik ezkerrez. Bosterritik Baiburuk ez zuen urrutik gaiko txapaz. Larri zen. Baiburu berriro, bostareko batik ezkerrez. Galartza, endika. Beitiak. Zabalera. Haitxi Uriartek. Beitiak atzeratu. Galartzak. Lauterritik. Baiburu. Seian ezkerrez. Bosterritik. Ondo Galartza. Baiburu geraman. Galartza. Txiki giltzaio pelotareko. Arrebotera. Baiburu gezin. Ondo endika. 13 eta 16. Amairu, Barriz eldudea. Badatoz. Gorrik eldudea, bai. Lehen bitantora torri gira. Bederatzi eta 11. Beste Galartza bago gomen. Bai. Behan dutxen bat torri da. Berandu. Banengoen ba. Beste Galartzarik ez dut zen etorriko. Bai, familia... Lasai, Eixe behar duen batek bere tokia behar dut eta gure maia kendu. Egin pasatzen da berandu etorri, Gero... eta egin nahi. Baina mutu nahi? Bai. Eki?
kontrapeso bat orko, maiz mintzeko. Markagaian 13-16. Atxena lau pelotarientzat. Pilota lekutik kanpora joan dira Uriarte eta Galarza, baina hemen kanpora joan edo barruan konto itxiketan kanpora joan daizen pixka bat hartzen duzu, baina hemen zer pixka nabaituko da, baina askorik ez. Hemen bietan beroak. Egueldi holakoa. Baina konto itxia eta beti kanpon gexio. Eskura pixko gexio izango da. Askorik ez. Izan zera labriten? Labriten bai. Zemuz jarri dute? Ongi. Lehenko berorik ez hemen da, ezta? Ez nabaitzen da, sartzen zanen nabaitzen da, gero ja bizkot aurrea joan, bizkot gara zuten da, ez lehen amizte, baina amitzak guztuna maitzen da. Lehen aurreko atea, atzeko eta denuz zabale jarrita ere alperrik izaten zen. Ez. Gero amizte egin baldin badute, behartzen den seinale zen, ara, endika Galartzak ezkerrez kanpora. Urbildu bira, hiru tantora, baina hortze planto. Zete usten? 17 eta 13. Ezkerra egin todo baino, kanpora. Sakea, bingen behitiaren zat. Edo sakea. Galartza goztaretik jaso. Behitiak iruti. Behiti Galartza ondo. Eguru. Behiti Galartza. Behitiak atzeratu. Endika zeiteritik eskuina beldurre sartu du, Behitiak zabalera, eta tanto. 18 eta 13. Oso ongireki azkarrak izabalera. Indarri gabe, markatuz eta kontrakantzeko marran inguri. 18 eta 13. Goratuko berriro, baldin eta bingen Behitia arteako iguruk irabazten baldin magute, final horretan daudela, eta noski txapeketa Uriarte Galartzarentzat bukatu dela. Eta Uriarte Galartzak irabazten baldin badute, itxaron egin beharko dute hurrengo partidura. Jaketeko ze etorkizun dute. Galartzak ezkerri zeraman. Behitiak txokoan moztu, tanto. Ondo Behitia. Oso ona dejada egin da negozia benta. Ikusten da Behitia artista dutxadola. Tanto bukatzen. Bueno, badakizu zozketa daukagula. Atzoko partiduan zema bolea jozituen Aingeru Barnaolak, mezua biheli behar duzu. Nundik ari zeraten partida ikusten, eta zema bolea jozituen zuen ustez. Eta asmatzaile bakarra baldin bada, datorren asteko gehiali baterako, bizarela beretzat. Hemen txandarik egimarrik ez dago. Asmatzaile bat baino gehiago baldin bada, bere egin artean erabakiko dugu. Asmatzailerik ez baldin bada, kopuru urtatik gertuen dagoena. Bolea Uriarte, jaso Behitiak. Uriarte, txokoan ezkerrez. Behitiak zabalera, jaso Uriartek. Baiguru, lautoretik ezkerrez. Bikaina aurreko bi pelotarek izan duten norgegoka. Baiguru. Galartza ondo. Zeiteritik Baiguru. Galartza pelota bila iruterrira ezkerrez jaso. Bolea Behitiak. Galartza lauterretik. Ezkerrez Behitiak zabalera moztu nahi, erdian utzi du eskura, biparetakoa Uriartek, antzeman Behitiak orain ezkerrez, Galartza aurrean da, biterritik ezkerrez. Baiguru, zeitik. Uriarteren gantzoa, pena. Pena, bai, agarra zen gantzoa, Lastima, txapa zitu dula. Bete, Gaino tanto zakan dago, baina gantzoa. Eta negozia denta, Fuerte txarra. Hogei, barkatu, hogei. Hogeita da mairu. Ez da gendundik etorri zean amazaz. Hogei. Hogeita mairu. Hogei eta mairu. Zazpitantoko aldea. Partidon, zortzeko izan dute alderik ondiena urdinak. 10 eta 2 egon direnean. Eta gorriak, Uriarte Galartza, bien bakarrik egon dira horretik, 2 eta batekoan. Galartza sake jaso. Behitia, iruterritik. Galartzak eskuinez. Behitiaren gantza minik egin gabe zabalera. Uriarte jaso. Behitia boleaz. Galartza horrean da. Biterritik eskuinez atzeratu. Baiguru ezkerra irezondo. Uriarte. Arrimatuz pelota. Segurarra bosterritik ezkerrez. Uriartek ezkerrez. Behitiak ezkerrez zabalera. Jaso, lehenengo botean. Txokoan utzi. Behitiak zabalera Galartza. Behitiak jaso. Galartza bolea zentragatu.
Txokoan Goiburuk, bi atzelariak aurrean. Mozu Beitiak Oso ongi. eta Urdiñentzat 21. Kanto oso polita. Polita izan da, Bina metroko atzelariak hor lehenengo kuadran sartuta. Goiburuk metro eta 84, Garatza metro 88. Biak aurrelari joko egiten. Erre mutilak. 28 minutu, norgeagok hasi dela. Ez gaietuko Iñaki Dorreira, horre minutura. Ez gaur ez. Ordu hori dira, ez igual. Tanto Iñema ote gorrik, pilota aldatu eta, bueno. Beiti hor da, berazken sakearekin. Eta Galatzak etxinaren eta bokatu da partida. 22 eta 13. Bingen Beitiak egindako 12. tantoa beretzat, Urdiñentzat, neurketak 28 minutuko iraupena izan du. Partido laburra benetan. Ez digu partidu honek atzoka bezain Augusto honek utzi. Ez, bueno, zaila izango da, Bai, zaila, bai. Olo gotetzea hori guztia, bai. Juan Kanseko eta pozartuko zuten hori gaztea, ja klasifikatu, semifinalazako. Bai, bi bikote erabakita, beraien artean erabakiko da datorren astean Ibarra Kanseko edo Beitia Goiburuz, zein aurrena zein bigarren, baina bi bikoteak finalerdietan. Orain zozketaren tartea da, estadistikak errepasatuz Gorriak Adrian Uriartek egindako 5 galdutako bat, Endika Galartzak egindako 4 galdutako 7, Bingen Beitiek egindako 12 galdutako 3, eta Artea Goiburuk egindako 1 galdutako 1, 28 minutuko partidua. Zakarekin aurrelari bakoitzak tanto bat egin du, bat Adrian Uriartek, bat Bingen Beitiak. Partidu honek eman beharreko eman du, doaze protagonisten bila, gero izango dugu Einaul Izega, Zier Balerdi, Xabier Apaolazo eta Oier Elortzen artekoa. Ni protagonisten bila loa, Angel, nahi bali mazu, bultaba, lasai eman. Bale, ba, ekin, gero arte. Zazpiren eta 55, 7-5. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Irabazle atzelaria gurekin Artea Goiburu, zorionak arratsaldeon. Eskerrik asko, berdin. Gustora, ezta? Bai, izan guztua. Hasieran bero dezente, eta notau dugu gorputzen, baina guztua. Bentaja handia izan duzu, 10 eta 2 egon zerat, Gero lanean hasi dira Uriarte eta Galartza, pelota asko jarri gizue atzean estu hartu zaitu, Urbildu dira 2 tantora, baina, bukaeran arrasalasai hartu zu 22-13. Hoi da ez, hasieran errexungea, pelotare ondo sartzen egon eskun, luzau dugu hasieran eta guk hemin egin dugu atzekalden. Gero eak hasi die hor 10-2 esan dezun hortan amaika txal luzatzen, Adrianek asko luzau du atzea eta hortxe ikentzon mine ez. Hemen frontoi honetan atzea joezkeo zaida mendik ekartzea eta hor asmau du. Gero buelta eman dieu, pelota aldau deu eta hola xeatea deu.
gutxitan pasatzen da, frontoi honetan askotan, baina beste dozein pelota lekutan ez. Zu eta Endika, biok hor lehenengo kodaran sartuta ia 2 metro bagitu zue, aurrelari ere jokoak egin nahian. Bai, bagizte, azkenen hemen aurrera sartzen diganen gurire guzta jentzaigu, aurrego jokaldiok eta behotu itenga seitun, eta bai biok horri bili alreskeri. Bueno, ez dago ezki frontoi ikasten jarraitzeko, hemen sotamanoz beste batzutan baino gehiago, boti boleaz ere bai, erreboteatu zarteka ere bai, denetek egin behar da. Bai, egizan, beste frontoitan da hoxe ez gare hain oituta, boleaz eta sotamanoz eta jotzea, igual behartutako pelotakola, baina hemen hoxe hauke seitun sartu lehikela eta jarri inbar dela. Artea gaur konpromiso handia zenuten, irabazi ja final erditan zaudete, orain urrengo partiduan erabakiko da, aurrenak edo bigarrenak izango zerate, baina ja lasaitasun batekin bazoazte urrengora. Bai, hoi da. Hasieran itzen dugu bingen da biok, partidu importantea zela, iraztea komenitzala behintze semifinaletan izateko, eta lortu dugu helburu eta ikerri guztua, egia esan. Guraldean, badakit, baino gehiago izango dela partidak ikusten, ezta? Bai, mordoa, afizia hundie dau, bertale etorri asko, kuarriako ke bai, helduke bai, eta ikerri seitzen du eta guztua ematen du, egia esan. Zorionak. Eskerrik asko. Hala, ze kontatzen digun bingenek. Zan honiko pelotaria. Arrastion, Mingen. Bai, arrastion. Gustora, ezta? Bai, gaur oso gusture. Partidu hasieratik nahiko gusture gona ja sartute eta bai oso gusture egindako partidugaz. Komentatzen nuen artearekin, importantzia handiko partidua zenutela gaur, irabaziz final erdietan, galduz hurrengoan konpromiso handiarekin, baina gaurko oso ondo atera duzu eta hor zaudete final erdietan. Bai. Guk hasieratik egin dugu klaru, honena gaur irabaztea eta semifinaletarako txartela gaurtik aukitea. Gero ja hurrengoan aldana burrukatu lehengo edo bigarrena, baina bueno, zikeran barruen egon da, tranquilo. Zakit, estatistika danak ondo egitu da, baina 12 apuntatu dizkitzut jokoan 11, sakarekin bat, 2 pelota galduta ez dago gaizki, ez da, estatistika ona. Bai, hasieratik ja berotan ibili nazenetik gustora sartzen izin doan pelota, eta aurreko urtean jokatu nahenean asko indarkata ibili nintzen eta aurten etorrinak jokatutera, batez gozaute eta mogi dutera. Balio izan zizuela beraz lehen urtekoak. Bai, guztiz. Zeran hori aldean ere, jakingo du jendeak, telebizatua direla partiduak, ez da? Bai. Asko... Lagunak eta familia eta dengo dira, ikusten, ez? Bai, izin diretorteko, bai, auzoko jaiet dire eta angelitu dire danak, eta zoztio, segiduko dauriela mobiletik. Bingen, eskerrik asko. Zorionak. Eskerrik asko. Hau izek protagonisten iritziak, orain laster bigarren partida izango dugu. Iziaga eta Balerdi, Apagolaza eta Elorz. Hauetatik nidaki dela 2 lagun dira, profesionaletara pasatzekoak. Iziaga aurrelaria eta Elorz atzelaria. Ezakit iraila urria edo azaroan, noiz izango diren profesionaletan, baina pasatzekoa dira Antiokon dauden beste batzu bezalaxe. Ez dira, 5 edo 6 pelotarik emango dute profesionaletarako urratsa. Horietako 2, Lizeaga eta Elorz, Lazar ikusiko dugu, eta ezaztu daukagun zozketarekin, Datorren asteko partido baterako 2 sarera. Atzoko partidu bikaina hartan, Bernaolak zema pelota jo zituen boleaz, bidali mezua, bidali nundik ari zeraten partida ikusten ere bai, eta asmatzaile bat baldima da beretzat 2 sarera, bat baino gehiago baldima da bere inerten erabakiko dugu, eta asmatzailerik ez baldima da, Bernaolak jotako kopuru hortatik gertuen dabilen eri emango dizkigu sarerak. Horantxe arte.
Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Bueno, bakuk ere hartu beharreko atxeena, eta prest gaude bigarren partida komentatzeko. Bigarren partida nagusien mailakoa, Einaur Lizeaga eta Asier Balerdirentzat torneoko bigarrena, hau gere lehengo gunean jokatu zuten estreinekoa orduan Antzolan, Joseba Lazetari omenaldi egin zitzaion jaialdian, irabazi egin zuten, Irribarria eta Garoñaren kontra, 22-16, gaur irabazten baldin badute noski finalerietan multzoko lehenengo bezala izango dira, baina 17-eareneko dute finalerietan egoteko. Aitzitik, Xabier Apaolaza eta Oier Elortzentzat txapelketako lehenengo partida dagoakoa, datorren azken izango dute bigarrena, eta hauek oraindik ere edozer gauza gerta daiteke hauekin. Berri finalerietan sartu, txapelketatik kanpo gelditu, denetik. Pelotaien xehetasunak komentatu izagun. Inaut Lizeaga, Astigarra da, 21 urte, honek ere 1,84 aurreko partidan bi atzelariak gerituela multik garaiak, hemen aurlaria, 1,84 zentimetrorekin, laster profesionaletara pasako dena. Bere atzelaria Asier Balerdi, Nafarra aiegikoa, bere aita Alfredo, profesional izandakoa, Kubako 80 munduko txapelketan txapeldun izandakoa, Bartzelonako Joko Olimpikoetan egon zen, eta debuta 1982an egin zuen
Aita Alfredok. Ez da hemen ikusi, baina seguru hemen dela. Ezaten dite Angelek bai, hemen dela. Xabier Apaolaza albisturgoa, honek muroren toki hartzen du, zapeketa honetan daukagun bigarren ordezkatzea da. Lehenengo hemen izan genuen Leoneten tokia Zudorolak hartu zuela, gaur bigarren ordezkatzea. Apaolazako 22 urte dauzka, 1,77 zentimetro, eta bere atzelaria Oier Elortz, Zaratamokoa, 19 urte, 1,84 m, 75 kiloko pisua hau ere laster, profesionala pasako dena. Pelotarien orkezpena egiteko prest, Mikel Arroi epaile aurretik, erdian Mikel Txaperena, eta atzetik Gerriko Ordino ditugun biak. Eta badakizue, lehiak eta zozketa daukagu, ezakite orain esango diote atxeen hartu dugu bitartean mezuri bidali duzuen edo ez. Seguru bai ez, bidali duzuena. Atzo Aingeru Garnaolak zena pelotak abajo zituen boleaz. Bidali behar duzuen mezua, esan azuma abajo zituen. Eta nundik ari zeraten partida jarraitzen. Etxetik, zein herritatik, tabernaren batetik, nahi zuen tokitik, kuadrilen zaudetela, edo oporretan ez dakin zaudetela, lasai mezua bidali, kopura asmatzen duenari, datorren azterako bizarrera, ez dako hemen txandarik egin beharrik eta zerre. Eta inork ez modu asmatzen, kopura urtatik gertuen da bilena. Bueno, Hernaniko klubekoa, baina nik uste albistorra dela. Atzelaria bai, Zaratamokoa. Zaratamoko bezala, teknikaria, Mikel Urrutiko etxea, hori ere lastaria, teknikari bezala. Ni uste Hernaniko da ustenik, Bai, ala, esan du Hernaniko klubekoa, bai, baina ez ote den albistorra. Bueno, gero arkituko dira. Urdinetzako sakea, mezurik iritsi altzaigu, Bernaolaren pelotakadekin. Gaur beste eta bezalaxe portatzera izberate. Bueno, mezu sorta, batek 57 bolea, benga Xabier dena beste batek 51. Bueno, gobagoaz, bigarren partiduko segetasunekin. Gaur garaiz gabiltz. Eta partida bezpalima da asko luzatzen. Eskertuko du hemengo pelotazaleak. Gero gehienak. Nezeten dut, bintzat Donostia den egunean bizirenak zuak ikustera joan. Eta horretik mokada bojan. Eta horretarako hemen igarri izatea komen. Bukatzen denean, eski. Badoa, Xabier Apalaza sakera. Ezkerrez, erdira. Eskuinez alerdi. Ezkerrez Elortz. Bier. Alerdik eskuinez. Bi urin ezkertiarra. Ahí. Atzera indartzu Elortze. Boleaz Balerdi. Eta ezkerrez, Xabier Apalazak lehenengo pelota galdu. Bat eta huts. Itxurai begiratuz, ezagutuko da, batek azamolko txikia, horlaria. Handia, atzelaria. Alderantziz, gorrei bintza alderantziz. Ero, enzagetik gara. Eina Lizeaga, metro 84. Arrizu ondia, gane ezagik. Bai. Abiadura ondia maten bi pelotari, indarra ere bai. Erdi-erdiratera dozakea. Ezkerrez Elortz. Balerdi. Ezkerrez Elortz. Lizeagaren bolea. Ezkerrez Apalaza txokora Lizeagak. Apalaza jaso. Balerdi. Elortz ezkerrez, ondo. Balerdik ezkerrez. Apalazak. Seian Balerdi. Elortz. Bolea, Lizeaga. Jaso Apalazak, atzera Lizeagak. Boleaz, Elortzak ezin. Meritoa Lizeagarena.
Einautek atzen jarritako pelota. Ezkerra da eta bolea eskuinekin. Saiatu da eta ez iritsi frontizera. Hemen polita da Angel, baldin eta gorriak irabazten baldin badute, lehen goguneko galtzaile Irribarria Garaño eta baldin eta gorrez badute Apolazak elortzek irabazten, bere egin artean emango da finalerritaren jartela. Bai, hori da. Emozio gehiago. Eskuinez jaso da Apolazak. Alerdi. Elortzek ezkerrez zabalera, Lizeaga moztu txapagainean, panto. Ezin izan du Lizeagaren pelotari Apolazak jaso, eta 3 eta huts. Lizeagan pelota gabiti velozien ematen dio eta inosko ikun dena. Lizeaga. Lauterdian bota egin. Ezkerrez bolea zerantzun da Apolazakara. Egindako tantoa zen, Lizeagarena, baina ezkerrez txokora botatako pelota. Txapara joan da eta 1 eta 3 Angel. Bai, eskote gora xio tanto zuen, Suerte le azaten da eta suerte kontrizandu du Lizeagak tanto. Apolaz osakera. Zuko azkarra dugu. Era du, Sotamano Lizeaga justu erantzun txukoan. Jasa Apolazak. Lizeagak zabalera. Eskuinarekin, zematen da jozerako orduan ezkerra dela. Ezkerrez Elortz. Balerdi. Ezkerrez Elortzak etzi. Balerdi Lauteretik ezkerrez. Elortz. Sotamanoz Lizeagak ez zuen urruti goian falta izatuti pelota horrek, eta Elortzek aldutako pelota gorrien zalo garna. Pizko gaina etorri zio pelota Elortzeri eta atzen jo da. Ez da partida zera hona, Angel. Ez, ritmo gutxi. Aurreko aseran ez da hona izan da, hau ere... Guandigan justutu gerro, motxartu. 4 eta 1. Lizeagak ritmo esko jatzen dut, ere boleak inta... Ez da raxa, honek kontraitzea. Ordain haut. Sake atera du, ezkerrez Apolaza jaso, Balerdi aurrera dator, Zabaletik atzeratu. Ez daude ordiak batere ondo, orain atzera lehenak egiten zen Apolaza, eta ezkerrez galdu duen pelota, berak galdu duen bigarrena, gorrientzat 5 eta 1-ekoa. Hasi honetan panto asko galtzen, bizko urdinak. Aurreko partida ere izan ditugu, 10 eta 2 egon dira, hasi hortuko, pero pixka bat konpondu dute, markagailua 13 eta 16an ematen zuen estuago izango zela partida, baina garaipera bingen eta arteako ibur lortu dut 22 eta 13 Uriarte eta Galartzaren kontra. Eta orain, 5 eta 1. Ezkerrez atzeratu da Apolazak. Ezkerrez jaso Balerdi. Gusto seguro Balerdi. Horrei tanto dugu, kontra egin ondigan. Ezkerrez Balerdi. Elortz. Balerdi. Bolea zetxekoan Apolazak. Jaso Lizeagak. Elortz, indartze Zabalera. Sotamano Lizeagak. Elortz. Lizeagak Zabalera guruzatu. Jaso Apolazak, txokoan aukera Lizeaga, berriro Zabalera. Lehenengo guten izango zen, bai, izango zen. Ez da baina... Ez da ino kexatu. Ezkerrez Elortz, txokoan, ara. Lizeaga berriro eginda zeukena, galdu egindu. Aurrekoan berdin pasatu zio, aurreko txapara. Aurreko txapara, oan bera egon zio. Aurreko txapara, baina mandikal bera. 2 eta 5. Saka Xabier Apolazarentzat. Ezkerrez. Balerdik erantzun Boskarritik. Ezkerrez Elortz. Ez da arrabotetik horretik boti boleaz Balerdi. Elortz. Boleaz Balerdi. Irutik Apolaza. Balerdi. Elortz ezkerrez Lauteretik. Arrimatutako pelota ezkerrez Balerdi justu eraman. Apolaza Zabalera boleaz. Eraman Lizeagak Apolazak aukera. Boleaz jaso Balerdik atzera. Atzera Apolazak jarri pelota eta ezin. Balerdik eraman.
Olazak egindako zeineko tantoa. Hiru Hiru eta eta bost. Guk emozio pixka nahi, Angel. Bai, emozio eta, gero, bueno, kanto politik. Eta jokoa. Bai, hori da. Sakea, segera pala zartu. Eskotan ez da erraxa ezaten. Arda sakea. Eta, Akatera du kontuz. motzekin. Bai. Frontiserik atera orduk ikusi dugu. Ikusi, bai. Bideo kerra zela mala pelota horrek. Segi eta iru. Ez zulda pasatzen. Segi eta iru. Oparitxoa, horri intzat. Sakea Lizeagak. Metro laro gita mano zentimetroko aurrelari. Atera du sakea. Ezkerra zelortze jaso. Lizeagaren gantzoa beste bat. Galdu duen hirugarrena. Bera, ahi da. Eta irurak aukerakoak, Angel. Galdu duten irurak, Hoi da, bai. tanto egiteko modukoak. Sakea Apolaza. Hor da sakea. Sakea atera du. Bostean bote ginez jarri, Balerdik ondo erantzun. Elortz. Balerdik. Elortz, lautik atzera Zabalera, Boleaz eraman, Lizeagak. Ezkerra Zabalaza, Boleaz Balerdi. Irutik ezkerrez Elortz. Esku eginez Balerdi, Boleaz etxokoan Apalaza jarritakoa Lizeagak ondo eraman du. Elortzak ezkerrez Zabalera eta airez galdu Lizeagak. Ez zeukan ba, Angel, Ez. pelota horrek ezertxo ere zirudien. Bizkote geizko irekide pilota eta guti antxe greitu zen eta deno, zinaietu garrezela. Eta eskun ez da ongi sartu eta bera. Bosta sei. Sakea, bai. Bost eta bat egon dira eta orain bost eta sei. Sakea atera du. Eta Boleaz erantzun Balerdi. Elortz. Jokoan. Lizeagak. Tirotik jaso. Elortz. Bostetik. Balerdi. Arrematu pelota. Ezkerrez Elortzek atera. Kantxa artean botea. Bostetik Balerdi. Elortzek lauteritik Zabalera. Boleaz Lizeaga. Ezkerrez Zabalera Apolaza. Jaso Lizeagak. Atzera eskuinez indartzu Elortzek. Balerdik eraman. Elortz. Atzeratu Boleaz Balerdik. Barruan. Ezkerrez Elortzek errabotera da pelota hau. Balerdi Boleaz eraman txokora. Apolaza. Lizeagak atzeratu. Elortz atzerak akorrika dator. Bosterritik ezkerrez pelota eramateko. Balerdik lauteritik. Ui. Orain gonek ere zuen. Behiko txapa urruti. Lizeagak. Kontrakeltzatik jaso. Apolaza. Eskuinez. Balerdi. Elortze Zabalera, Boleaz etxokera Lizeagak, tanto. Onta mugatu, asmatu du onta mugatu. Bai. Aurre onda bila eta ongi sartu zuzkonta. Ezkerpa eta harrimatu ziota. Zazpi eta bost. Apalaz ez zin jaso. Emezu gehiago. Bueno, baten galdera hona da, dio, Boleaz ala airez. Boleaz, egin dugu galdera. Boleaz. Hemen zuzentzen haute esanaz, Boleaz da airez, bietara. Bate galtzen du, Santesteban zergatik ez zuten sartu elite maila. Bueno, sakez egindako izan da, Angel, ni hemen telefonari begira nintzenean. Sakea Zabala egin du, Lizeagak eta Elortzek eskuinek egin zin eraman. Lizeagak egindako, sakez egindako bigarna, 8 eta 5. Eskuina bilatzen nahi dugu, Elortzedik. Lizeagak sakea Zabala altera du, eta Elortzek eskuinez eraman. Balerdi, irutik ezkerrez. Ezkerrez Elortz. Boti Boleaz Balerdi. Apolaza. Balerdi seitik. Ezkerrez Zabalera. Apolaza jaso Lizeagak, orain Lizeagak ezkerrez atzeratu. Elortz atzerak akorrika rebote ondoraino eraman. Lizeagak moztu txokoan, Elortz lanak egin beharran da, Boleaz Lizeagak, hau ere
Elortzek bat atzean, bi aurrean eraman ditu, segidan. Lau arremate Elortzek eraman behar, eraman du. Lizeagak Zabalera. Paolazak. Kontakantzatik jaso. Balerdi. Ezkerrez. Elortzek boleaz. Txokora. Lizeagak tanto. Bederatzi eta bost. Aidea sartzen partidun, gutxi ez tanto horitek eta bukatuko tantuk ikusten edik, lehenko hasieran huts asko. Denetik dauka, Inautek. Bai, dela egiten da. Egindako bost, galdutako lau. Apaolazak egindako bat, galdutako hiru. Balerdik tantorik ez du eginda, galdu ere ez. Elortzek tantorik ez du eginda, galdu bat eginda. Lizeaga normala, amestea sartzen da eta denak ezka onketeko, Bai. Baina da. Inaut sakera. Ezkerrez, Apaolazak erantzun. Txokora Inautek. Jaso Apaolazak. Balerdik, bostetik. Zer ondo moztu du ezkerrez txapaganean. Erne gonda Apaolaza ondo jaso du. Balerdiko bere Zabalera. Apaolazak eskuinez. Balerdi, oso seguro. Ezkerrez Elortz, pelotak adabikaina. Botiboleaz, batzokan nahiko espazio, baina botiboleaz nahiago izan du, oraindik Fontize erreboterako 2 metro zuzkanean. Txokoan, ez du ondo utzi Apaolazak. Atzeratu arrimatutako pelota Lizeagak eta ondo jaso Elortzek. Balerdi. Ezkerrez Elortz. Balerdik Zabaletik itxi. Paolaza. Bostetik eskuinez. Balerdi. Elortz. Kantxardian, lauterdian bote. Balerdik eraman eta Zabaletatu. Elortz. Ezkerrez Balerdi. Elortz irutik, alamoduzko biberretako atera zaio. Lizeagak atzeratu. Elortzek eskuinez. Justu barruan. Bai. Bara. Eta Lizeagak beste utxekite bat. Bai, guti altxegalitu da pilotatik eta zeiripa eta iten hasi den, o mozten hasi den, eta behar bezala jarri. Segi eta bederatzi. Galdu eta gamurrezka, Lizeagak, ez? Bai, bost. Egindakoak, bost. Baitatik, sakerekin egindako bikototan hartu. Galdu gust. Elortz. Balerdi bolea, zetxakora ona da. Eta tanto. Tanto. Olea ongi, eta txapa gaina justu eta Pepa eta harinotu eta tanto. Bai, Balerdi oso seguro da. Ez du gontzen, ez du pelotari galdu, eta frontoio eta ekarri berez dena. Ez da raixa horrei tanto hilea. Oso zaila da. Sakea Lizeagaren zat. Lauterdian bote egin, Zabalera. Elortzek eraman. Balerdi. Ezkerrez Elortz. Balerdi bosterdian. Ezkerrez Elortz. Lizeagak, txekora. Ezkerrez Zabalera Paolazak, Lizeagak jaso. Ondo liberatu du goitik. Elortzek ezkerrez piztu hona da txokoan. Lizeagak atzera. Elortz. Balerdik, txokoan. Atzera. Apaolazak. Eskuinez Balerdi. Elortz. Iruterritik. Ezkerrez Balerdi. Ezkerrez Elortz. Boleaz Lizeaga. Apaolazak txokoan. Lizeaga jaso. Hau bai. Hau ezker paretan. Gora joan da. Goiko salera gaina. Ezker paretik gora hondik. Zazpietan har. Zazpietan har. Ez tamen. Hondik ganez argi. Gauzamen. Zer musatuko. Baina ez gara partiduen ikusten hori, Angel. Utxegitek gehiegi. Bai. Jokatu diren 17 egitetik, galdutako 10 eta sakaz egindako 2 beraz jokoan gutxi ikusi dugu. Gutxi. Sakea bolea, zerantzun du Lizeagak. Zabalera Paolazak. Lizeagak eskuminez. Ezkerrez. Berri zen. Elortzek. Balerdi. Por tanto. Totx. Bote txikia egin dio. Bai. Elortze ezin izan du pelota jaso. Asier Balerdi apuntatzen egon tantoa da. 11 eta 7. Saka Lizeagaren zat.
hor da Lizeaga. Sake aukera, Elortzek jaso, Lizeagak aukera, moztu zabalela bikaino egin bai. Sake errezko, gantxo zabalean, Bai, hortan Amabieta zazpi. Hortan tanto, Elor ja txekora zikoan ja. Gaine velozia eman dio eta Xabi Epalaza ez du. Eta partido ere bizkerro, Sakeo Angel. 16 minutu, partido hasi dela, 19 tanto jokatu direnak. Lehen mila azkarro. Aurreno Bai. mila azkarro uztet. Hor ez da, beharroke minutura iritsiko ez. Bueno, Sakatzea du Lizeagak. Pelotea gutxi ikusten ari gara. Bai, ez da, seidik ez dago eta... Ezkerrez Elort. Balerdi. Ezkerrez Elortzek atzean. Balerdi 6tik. Bostean Elortzek. Arrimatu duka Balerdik ezkerrez. Ezin. Elortzi apuntatuko dut. Bai. Oso ondo jarri duelako atzean. Jatzen eta ezkerta eta arrimatu bat eta... Balerdik zine eman. Aurtengo izuetan zer? Pelota partidu dira balduzu, Angel? Bai, ama bosten eradian, eskak eta mutilak, gero... Zer dugu zuet, horre emat edo bazala Ez, partidu? partidu. Gero... Amaseien... Amaztean, da, larun bata. Hoi da, amaseien igande, horren elauter dien, eta gero profesionalak. Bueno. Bai. Iker horri izango duzu, ez? Ez, ikerra ibarratzen, baina... Ez dut ekarri? Egun beren, masterra zara utzen. Gaineko, bi gizutara, Beñat eta Iker, zian ibarrak. Baina, oan nahiko dira Zuizer eta Irugarna eta Landa, FSH eta Eskuza. Gure gizindu. FSH gintzat baduzu. Bai. Bi ezien aurrena baina, osabia de un beren tokatu bi partidu eta baina masterrakoa eta zara utzen. Bueno, tanto bekaini izan da lutzeka falta. Balerdirena soinurik ez du atera, baina ernegonda eta besoa bereala altzatu du. Aurretik Elortzek egindako tonta gona izan da, eta orain, bitantora, torri gira. Ez dut, txopek, bedari baina handik, Aspaldiko bortez bitantora. Eta, kuidago handik. Ezkerrez apola zazakean. Zotamano zerantzun Lizeagak. Ezkerrez atzeratu Elortzek, Justu jaso Balerdik. Apola zakatzera. Balerdik ezkerrez eraman. Ezkerrez Elortz. Goleaz Balerdi. Elortzek botera zabalera. Lizeagak jaso. Apola ezkerrez aukera Lizeagak. Ezkerrez indertzu atzeratu. Elortzek airez eraman. Bara. Zer galdu duen jautek eta zenbat pelotari den galtzen. Galdu duen zazpigarna. Bila gongi joten da baina, egindako zei Angel. Sakiarekin bi jokoan lau guztia zei. Galdu da zazpi. Zazpi, asko dio. Berari da urri jasa maten Angel. Baina oso berandu eta bolea arrun benak. Txapa gainaletze oso zaila. Jaudun postura egin oso zaila zen. Txapa gainaletzea. Mezure bat bidali nahi baldin baduzue, aukera zaudete, atzoko partidu bikain hartan zenbat pelota jo zituen Bernaolak boleaz asmatzaileen artean. Datorren asteko partidu baterako bizarera txandarik egin gabe. Eta ondo, berdinketa, partiduko lehenengo berdinketa. Bai, Amabina. Aurrean Xabier Apolazak egindako tantoa izan da. Eta Amabinako partiduko lehenengo berdinketa. Adermezu gehiago, Oiartzundik batek dio, 54. Egurre Xabi, beste batek 57. Oriotik 54, ez 64 pelotazo atzo boleaz. Eta ben atzegena. Buelta bat abin egin dezagun. Antigoko tabernatan ikusten ari giren pelotazaleak agurtzeko. Batez ere lehen ikusi ditut, hemen bodegoikoak hor Ernesto den. Telebistari, eta egunero bodegoian bezala segur nago, bai Zarikan, Oliosen, Malandrinon, partida ikusten ariko direla eta nola ez. Espaldikon, Urgainen, Teresatxon eta Bentaberrin ere bai. Eta zuek zaudetokian zaudetela, eskerrik asko hortxe egoteagatik. Urdinak altzatu dira. Lehenengo berdinketa eta hori gorriak aldea handiarekin jaroso ibili direla. Bostantako aldea izan dute partiduko alderik handien 12 eta 7. Un partidu aldatu da, Azken bostantoak segidan.
Bai, Eño Lizeak sartu ditu partidan, Angel. Bai, eske hori opari asko dira. Partidu bateko opari asko. Tanto egin ditu, baina opari gaina pilota. Zu pentsa, Angel, bi urdinen artean egindako lau dituzte, Apolozak bi egin ditut, eta Elortzak beste bi. Hori da. Beste oparikin. Apolozak zegoan. Hori balerdi ez, tanto asko galdu, Galdu bakarra. Baina Elortzak galdutakoa izan da, berdinketa gorrien alde hautsi da. Eskuine da, botza dio. Eta bolea zizin. 13-12. Pilota batekote berria, miskat. Baldin ba, behintzat. Gexi bitzen dena, zait. Agian zuetariko batek norbaitek ez du jakingo, gehienak jakingo zuen, noski, bihar ez daukagola partidurik antigon. Beti aste arte eta aste ezker izaten dira, baina bihar egun guk ere ekliseri eskini diogu, eta hori dela da, atzo, horregatik jokatu ziren partiduak, bihar partidurik ez dago. Torneoaren jarraipena datorren astean, hor bai, hor aste artean eta aste azkenean. Eta datorren asteko partiduekin, ligaskei amaira emango zaie, eta gero jagurrengo astean, azkenengo astean, oia finalerdiak, emakumezkoak eta finalare bai. Eta finalerdietako asterako, zamamostekun barruko partiduetarako erne, partiduak arratsaldeko 6etan hasiko direla. Ez 7etan orain bezala. Bestela beste urtetan gertatu izan zaigu, ilundu egiten zuela, partiduak jokatzen ari zirela, eta egun hortan, 6etara ekarri gira partidua. Balerdik goleaz, ezkerrez, Apolozak atzera. Balerdik ezkerrez galdu. Hauxe, Angel, galdu duen bigarrena. Bai, ni uste joan dela tanto itea, ezkerrekin zabala irikitzea eta bera jontzi. Askotan egiten duri, Balerdik, ezkerrekin zabala, eskuina baiaka, Apolotzari. Partiduko bigarren berdinketa. Sake atera du. Apolazak erantzun Balerdik zabalda moztu, tanto! Lehenengo aldiz, markagaion horretik urdinak. 14 eta 13. Esan dugu lehengo egunean, orduan Antzolan irabazik entzutela Lizeagak eta Balerdik Irribarria eta Garaioren kontra 22 eta 16 gaur Garaino hemen da partidok ikusten. Lizeagak eta Balerdik nahikoa dute 17 tanto egitea filelertan egoteko. Baina egin behar. Momentu zamairu dituzte. Askotan, zailana, Balmag izan mazazpin bertu da, askotan jozen zauzera eta ez da izten. Atzo Jon Alberdi gehiago isi komentatzen nuen. Hori buruan zartu zizunen, Angel? Bidau. Oso ondo Lizeaga, ia piedrere egin zuen. Bai. Garri, bai. Goleaz zabalean egindakoa, pelota txikitu du 14. Partiduko 3. berdinketa. 12, 13 eta orentxe 14. Saka Eño Lizeagak. Sake atera du. Ezkerra Elortzek eraman. Balerdi. Bostetik Elortz. Balerdi 6tik. Ezkerra Elortzek azeratu errebote ondera, boti boleaz ondo Balerdi. Elortzen pelotaka da. Boleaz Balerdi, hau ere eraman. Elortz lautik ezkerretzetzekoan, Lizeagak ezkerrez inertzu atzeratu, eskuin boleaz Elortzek, Lizeagak indartzu atzeratu, Elortzek eskuin boleaz etxokora, Lizeagak jaso, ezkerrez Apolozak, tanto. Ongi eman dio Apolozak, ezkerrekin muzten, txoko hon eta Balerdik gora. Apolozari puntatuko edo, Angel. Bai. Inoiz arantzari izaten dugu, ezta? Zine emango diogu bati egindakotzat, besteri galdutakotzat. Zongi da Apolozak guztien gainen. Apolozari eman. Indarra egintan, gozia egintan. 15 eta 14. Horda, Xabier Apoloza, sake erdira. Boti goleaz, ezin eraman. 16 eta 14. Sake egindako lehena. Beste irutan duin bergorrik. Bueno, ez du esan nahi espektuz egiten ere badokate finaleritan zartzeko aukera. Horin dibestea falta delako, baina 17 seguro dira. Seguratu, bintzat. Bai. Ara? Lehen, hain seguro ibiliena, orantxe galtzaile. Bi segidan modu, Bai, bisak segidan galdu, 17 eta 14.
lehenengo parte bikaina egin du. Bai. Eta esango dugu, 12 eta 7 egon direla irabazten Lizeaga eta Balerdi, ba hortiko nuntz, 10 eta 2ko partziala urdinek. Sakea boleaz Lizeagak. Ezkerrez apaolaza. Balerdik ezkerrez eraman. Elort. Balerdik seigarreko aldotik. Kaintza erdian botea. Bostetik, Balerdi. Apaolaza. Ezkerrez Balerdi apaolazak aukera. Zabalera moztu. Lizeagak akardetik. Hora. Ara, eta tanto. Erortze galdu duen pelota izan da. Artista, Geniari, horako gauzak. Lizeaga, bai. Ia zirkokoak asko gustatzen zaizkio. Lizeaga, bai. Peio txeber eta... Bai. Txoferina paia, oraindik irrifartzu dago, bere parean egin duenako jokaldi hori. Sakea Lizeagak. Azkiazirik aterratako sakea. Eraman Apaolazak, atzeratu Lizeagak, goitik ondo libratu du. Errebotatu Elordi, Elortze barkatu, eraman. Lizeagak moztu txokoan. Tanto. Ezako zorratu Xabier Apaolaza pelota iristearekin, bera jokaldi egin izan du. Hori da, jokaldi Ez izan du jaso. Zabalea nahi zuen ireki, baina indarra besti humana, Eskuak kakoktu da, minuta, ez soltatu. 16 eta 17. Netketa hasiela 27 minutu. Tanto batera egorrik, ez? Bai. Hasi begatzen. Tanto batera, gaur finalerdia bestela, dorre azter arte itxaron behar. Saka atera du. Ruiztu jaso Elortzek. Lizeagak irutik atzeratu. Elortz eskuinez. Lizeaga txokoan. 17. Eta ja, finalerdiarako txartela, Einau Lizeagak eta Asier Balerdi. Oraindik noski ez dakite, edo lehenengo postuan, edo bigarren postuan, irabazten baldin baute seguru dira lehenengo postuan. Hori da gorri. Ez baute irabazten, itxaron egin behar datorren asteko partidari. Datorren astean gauzak ondo Irribarriak eta Garainok Muru eta Elortzen kontra jokatuko dute, gaur Muruaren toke ari da hartzen Xabier Apaolaza, eta datorren aste harteko bigarren partida izango da. Datorren astea ipatu duen ezkero, Ibarra eta Kalseko Beiti eta Goigururen kontra, promesa mailan, bi bikoteak finalerditan daude jada, baina partida hortan lehenengo eta bigarren postuak erabakiko dira. Bikote irabazea lehenengo postuan, bikote galtzailea bigarren postuan. Eta bestean, Irribarria Garaino Burua Elortzen, batakegu zer gerta behar duen finaleritan egoteko. Hori abukatutak gara zengo dizu. Momentuz 17, partidu laugarren berdinketa. Ondi beste bidekia. 12 egon dira, 13 egon dira, 14 ere bai, orain 17 daude. Sakea Lizeagak. Zabalera intentzio guztiarekin, Elortzen eskuinaren bila. Zabalera guruzatu, ondo Einaut. Ongi onda bella eta ongi. Ongi gurutzatu da Zabalea eta hor deusilik ez Apalotzak. 18 eta 17. Sakea Lizeagak. Lau eta utxeko partzialarekin galtzen egon dira 17 eta 14, gabazten ari dira 18 eta 17. Sakea atera du Lizeagak. Airez erantzun Apoloza gatzera Lizeagak. Elortzek galdu. Zein hori da jala zuko esan. Einauti aputatu, Elortzek galduta. Bueno, Inaute ongi luzatu atzera, pero Zotaman esto esku garratzela sartu dela hortzetan, ni uste Lizeagari. Lizeagari. Lehenako 11. Luzatu ino. Zuzera maizu eta nizturik maizu. Maizu. Lehen bazinen, orain izango zea. Bai, biltzen gara. Titulu hori bizitza guztiak izaten da, Angel. Biltzen gara umegin. Saiatzen gara. Sakea Lizeagak atera, Elortzek justu eraman. Atzera Balerdik. Elortz. Kapora. Bai, honek zalantzarik ez dagoa. Ez. Oier Elortzek galdutako. Galdutako hori. Bagira, ez dut alarri horrekon dira 17 eta 14 gotzen ari zenean, Angel, da... Ditu guen. Segita utxiko partziala. Momentu batean, ja, jondi hori da. Bate konturatzeko. Ogeita mazazpi. Eskuine Lizeaga.
Ezkerra zelortz, gora. Sakearekin lortu duen hirugarrena. Nontxe ahi da botzen edo. Hogeita bat eta mazazki. 31 minute partiduak, arain arte. Eñau Lizeaga. Zake luzea atera du, Ester Bolia zeratzen Apolozak. Balerdik, bota dejada txokora. Jaso Apolozak, tanto. Apolozak apuntatzen dioguna. 18 18 eta 21. Bai, Balerdik nahi zuen tanto Polinekin bukatu, baina ez da bain du, baina jetin da. Apolozak. 18 eta 21. Honi ez da bukatu, bati du. Xabier Apoloza zakean, erdi atera duena. Balerdik eskuinez erantzun. Apolozak eskuinez. Ode txarrekin dio, ondo Balerdi, Zabalda, Elortzek eskuinez. Ezkerre Lizeaga. Ezkerre Zabaloza, Lizeaga aukera partidu bukatzeko, txokoan! Bukatu da partidua. 22-18. Nahi zuen bukatu tanto txokon, eta azkeneko tanto asmatu du Lizeagak. Lehen osaiatu da, eta txapa beste bera. 22-18 minutuko partidua. Honen beste Angel Lizeaga Balerdi hauek matematikoki final erdietan, ez bakarrik final erdietan. Lehenengo postuarekin. Eta honek esan nahi du Lizeagak eta Balerdik irabazi. Bitik bi, Murua Elortzek edo Paulaza Elortzek aldu, datorren asteko oso polita dagoela. Irribarria Garaino Murua Elortz, horko irabazia final erditera, galtzailea kanbora. Galtzen da fuera. Claro. Bueno, Ángel, ze hau guztu utzi dizu partiduak? Bueno, a ver, así eran limizio partido, bueno, ha sido azkarrek gero, tanto politik izan du dira, eta, bueno, enbiaremo partidu, pues, denatikan, Lizea egindu, honekoa, txarrekoa, dena bera egindu, tanto galdu, eta, bueno, segundu dia, mazazpina, baina gero, ja, jondia, konturatzeko, ja, horri jondia, boita bila, ja. Beste egun ematen, etortzeko asmorik, Ángel? Bueno, ez da a ver, Inigo zesaten du, no, inor falta bali madalo. No, bezala partida egutera da bai? Bai, toko ba. Gero jaiatu, horriko jaiatu, eta horren historiko. Fiestak. Fiestak, bida, bai. Leitzan ezatu, o leitzan, goizutan diezu bezala, fiestak. Fiestak, bai. Azkarrik asko, Ángel, ondo pasatu fiestak. Venga, zurita nahi zuten arte, venga, ondo segi. Ni bano protagonisten bila. Venga. Orainera begira dagoen espazio bat da ingurunea. Badago bizitzen geratzeko aukeratu dugun leku bat. Hazteko moduko txokoa. Itzultzeko moduko helmuga. Loyola gara. Une berezien, proiektuen eta etxe bihurtzen diren guneen sustatzaileak. 50 urte baino gehiago daramatzagu presente Euskadin, Nafarroan, Valentzian, Andaluzian eta Katalunian. 100 sustapen baino gehiago, 5.000 etxe eraiki eta 5.000 amets bete ditugu. Konpromisoa dugu kalitatearekin, teknologia berriekin eta jasangarritasunarekin. Loyolan, badakigu pertsona bakoitza, familia bakoitza berdingabea dela. Horregatik, bila dabiltzan etxea egia bihurtzen dugu. Loyola, bizitzeko espazioak. Bueno, protagonista irabazlea gurekin. Protagonista motibo asko gatik Eñautz, zorionak. Bai, eskerri asko. Bueno, motibo asko gatik nioen, batetik partida irabazi duzuelako, final erriten zaudelako, lehenengo postuan gainera, alde hortatik zorionak. Bai, eskerrik asko, ez, bai, alde hortatik ondo, bi partidu irabazita ondo, baina, bueno, disgusto, ez, etxea, bueno, disgusto, partio txarra, hori izan berri zuen bigarren partia hori zen. Tanto asko egin dituzu, galdu ere aukerako galdu dituzu. Bai, ez, galdu asko, ine batzuko, baina galdu asko. Eta hola semifinalean ez dago katzik, ikusita atzoko partidua eta ikusita beste kontraioekin, hola ez dago katzik. Gauz asko megoratu berdia. Fronto jaure ez da neria, egile esan, ez hemen nahiko zea, baina bueno, alegin guzti ingo txeu semifinale eta ondo guteko, eta ber, aukera batzukin sorpresa txikiat emate duen.
Bueno, sorpresa txikia ez dakit, gaur lehenengo partea oso ondo jokatu zuen. Balardiren lehenengo partea ere handia izan da, gero ja, bera etorri da, gero ja lau pelota da galdu ditu, bisakerekin, baino lehenengo partean lau eta bigarrenean baino. Gero bukaeran berriro esnatu zea, baino. Ez, bueno, Balerdi, ne ustez oso ondo, Balerdi, bai, lago ju, baina oso ondo. Atzian, seguro, seguro. Oso, nik oso gustu egin naiz beakin. Eta hoxe, nik kanbiatzeko, ez? Esan zela, pelota horren beste pelota galta da, ez dola irabazteik. Kanpotik oso horrezak, bertatik ezakei baino, hemetik ematen zuen oso horrezak zila. Egindako tanto ematen zuen da, ala izan da egindako baino galdu duzulako. Bai, hor, aukerako pelotak adaketan bera asko, boleaz ere disgustoen oso ondo sartzen, eta bai, hola xe. Urrengo partida, esan dizuten bezala, go guztiak egun, alein guztiak egin, eta zeite du. Lehen urtean oker espali menongo finalerditik kanpo gelditu zinen, ez da? Bai, jolastu guztian finalerditik kanpo, eta lehen urtean pasara hartuta, bai, eliminatu ginen. Bueno, aurte bintzat, hortzaude. Bai, ez da gutxi, ez, bi partida ez da ondo, baina bueno. Betiko, esan dizut, urrengo partida zemuz. Erkezu. Zui. Adesa kontatzen digo Nazierrek. Bueno, Asier, enhorabuena. Gracias. No está mal, ¿no? No, bien. Le decía Añad, teníais que ganar para clasificar los primeros del grupo. Sí. ¿Lo habéis conseguido? Bien. Sí, lo hemos conseguido. Oye, hemos sufrido, no hay ningún partido fácil aquí. Ha habido un momento que nos han puesto por delante y pintaba la cosa fea, pero bueno, el compañero que tengo en un visto y no visto lo arregla rápido. Sí. La primera parte has jugado perfecto. Has defendido muy bien, has traído todas las pelotas. Sin esperar la pared, al rebote entrabas ya de botigolea. La primera parte perfecta, luego ya ha medio unos andos más complicados, sí, pero bien. Sí, algún fallito y así, luego, pero bueno, eso, con la derecha me costaba coger altura y dominar. Bueno, al final tiene mucha pegada y nada, y pues no me veía otra que ponerme de aire y nada, oye, bien. Os bastaba con hacer 17, pero sí, no os conformabais con eso, ya ganando los dos primeros del grupo. Ya, sí, ni sabía, yo solo pensaba en ganar, en llegar hasta el final y nada, bien, muy contentos. ¿Qué te ha parecido el frontón, las pelotas, para ti una novedad, el público? Sí, no, bien, me ha estado a gusto y así, y bien, siempre jugar aquí es un placer aquí con la gente y así, se disfruta, se pasa bien. Pero material muy distinto al que estáis habituados. Sí, al final, pelotas más bajas, cuesta más ponerse y así, y nada, hay que moldarse, no queda otra. Siempre cuando toca partido igual hace extraños y así, y nada, siempre con un poco de tranquilidad para estar atento a cualquier extraño. Sí. Eskerrik asko, Asier, enhorabuena. Vale, gracias. Bueno, bikote irabazleko protagonistak izan ditugu, eta gaurkoak eman eman du partio hori dagokionez. Baina zozketari dagokionez ez. Jose Mari Otermin laguna izan genuen atzo, pelotakada guztia kontatu zituenak eta Bernaolaren bolea kontatu zituenak. 57 izan omen ziren Bernaola jotako boleak. Asmatzaileak bi omen dira. Bi asmatzaile omen dira. Ez dakit saria bientzako den, bakarrarentza den. Bueno, guk hemendik hartuko ditugu izen abizenak eta Otermin berak lagunduko digu hori argitzen. Eta jarriko gara zuekin harremanetan datorren asterako sarera hori esek edo astearterako edo asteazkenerako komenizizuenerako izan ditzazuen. Bazkarrik asko guztioi hor egoteagatik, datorren astean esan dako, aste honetan astelena eta asteartea, datorren astean asteartea eta asteazkena. Eta begiratzera noa, hemen daukadan txuleta, bestela burti joaten zaizkielako, lan hau egiteko hain bikain aritu diren kuadrilako Manes Crespo, Ander Etxenike, Iñaki Etxenike eta bizen labian hori Lauroi. Eskerrik asko eta ikusentzuleok datorren astera arte, Arratsaldeon.